Marian Olabarrieta izango dugu hemen, Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaria da, hementxe dugu zain, egun hon Marian, ongi etorri. Mil esker, berdituzto paketa interesgarri hau jarraitu dezuen guztioi, como se ha señalado en diferentes momentos a lo largo de toda la jornada... Lehen aipatu dugun bezala, etxeko laguntza zerbitzuak eta etxeko asistentzia, zerbitzuak hamarkadetan zehar izan dira beharrak zituzten pertsonei erakundeetatik eskaini zaien laguntza nagusua. 2019an 16.000 lagun ziren etxeko laguntza zerbitzuak hartatu zituena, hau da, lurraldeko 1.000 pertsonatik 8k arreta zerbitzu hori jasotzen du. 2009-2014 bitartean murriztu egin zen, zerbitzua orduz geroztik nahiko egonkor egon da. Atentzioaren intensitateak oso maila altuak hartzen ditu Euskadin, beste leku batzuetakoarekin alderatuta askoz gehiago. Azken urteotan dena den, eskabidea izugarri hasi da, eta gainera espero dugu are gehiago haziko dela biztanlegoaren zahartze prozesuagatik, eta jendeak alik eta denbora gehienen etxea bizitzeko asmoa duela ikusten dugulako, eta gainera arreta sare informala ahuldu egiten delako egunez egun. Gainera, zerbitzu gehiagoa sartzen dira katalogoetan, eta finantzaketa arazo larriak ere baditugu. Realitate berri honek erakusten digu behar beharrezkoa dela gure zerbitzua hobetzea eta jendea trebatzea, izan ere hori eskatzen digute pertsona nagusiek eta haiei zaintzen ari direnek. Hori, gaur esan duzuen bezala, horrek eskatzen du erronka berria planteatzea. Eta horri, erantzuna emateko, gutxienez, ezagutu behar ditugu inguruko esperientziak, gure gertuko ingurukoak eta urruti garago dauden lekuetakoak, ikasteko zer nolako reformak egiten ari diren inguruetan eta zein emaitza lortu dituzten. Gaur ezagutu ditugu hainbat esperientzia, horietako batzuek gainera Eusko Jaurlaritzaren laguntza izan dute. Eta horrek erakusten digu zer nolako orientazioak izan beharko lituzketen aurrerantzean gure etxeko laguntza zerbitzuak. Esaten digute zerbitzua malgutu beharra dagoela, hartara sarbidea malguago eta azkarragoa izan dadin eta pertsona bakoitzaren beharretara egokitu alizateko, bestalde etxekrako biziten aukerak areagotu behar direla, diversifikatu egin behar direla pertsona bakoitzak behar desberdinen arabera noski, eta jakien zerbitzua eta gaueko laguntza zerbitzua ere areagotu behar ditugula edo gehitu behar ditugula. Bestalde, etxean bizi programako lerroak ezagutu ditugu, eta hori balio erantsi bat da programa hori zaintza informalak eman ezin duen zaintza modu bat eskaintzen duelako, eta benetan laguntza hori behar duten pertsonei onura bat eskaintzen die. Erronkei aurre egiteko berritu egin behar dugu, innovazioa behar dugu, eta gure inguruko esperientzatik ikasi egin behar dugu. Berrikuntza behar dugu, baina ezagutzak partekatzea eta ikasketa kolaboratiboa ere behar beharrezko izango zaizkigu. Horregatik berrituz programa behar beharrezko iruditzen zaigu, eta gaurkoa bezalako jardunaldiak oso interesgarriak eta beharrezkoak iruditzen zaizkigu. Guk gonbidatzen zaituztegu gure komunitateko parte izatera eta zuen ezagutza gurekin partekatzera, horri esker guk gure zerbitzua hobetzen jarraitu ahal izan dezagun. Hori da Eusko Jaurlaritzaren helburua, eta gaurko jardunaldia ikusita gainera espero dugu zuekin denokin gure emaitzak partekatu ahal izango ditugula aurrerantzean. Eta nola ez, guk diseinatu dugun, Eusko Jaurlaritzatik diseinatu dugun eskaintza, gaur goizean gainera aurkeztu da jendaurrean, eta hori zuekin ere partekatu nahiko genuke. Eskerrik asko denoi, zuen parte hartzeagatik, eskerrik asko nola ez aurkezpenak egin dituzuen hoi, eta zizetik egin duzuen lan izugarri horregatik. Seguru nago, urrengoa ere gaurkoa bezain interesgarria izango dela. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Marian. Bueno, Marian ja etxo el cierre, daros de verdad. Tira, Marianek itxiera egin digu dagoeneko, niri eskerrak ematea bakarrik gelditzen zait, izlari guztiei eskerrik asko hemendik, asko ikasi dugu, eta entzun gaitu zuen denoi ere gogorarazten dizuegu, itzaldiak editatuko ditugula eta gero eskuragarri jarriko ditugula SISen kanalean. Marianek esaten zigun bezala, animatzen zaituztegu parte hartzera, sare sozialen bitartez, boletinaren bitartez, espero dugu horrela
sare aktibo bat eraiki al izango dugula elkarrekin ikasi al izateko eta gure zerbitzuak elkarrekin aurrera bultzatu al izango ditugula. Eta horrengora arte. Agur ba. Agur. Agur. Euskerrik asko, hasta la próxima. Gracias. Gracias, hasta la próxima. Adiós. Agur. Agur.